euskera turrola. Esaidazu nola. Nik uste dut oso ekimen politia dela, euskararen erabilera sustatzeko, belarri prest horiei laguntza bat emateko, eta pixka pazientzia edukitzeko, eta harremanak euskeraz egin ahal izateko, Zoritxarrez daukagu ohitura askotan erderara jotzeko beharra ez dagoenean, eta hola jendea prest dagoela ikusteak, nik uste interesgarria izan daiteke da. Euskaraz emango duzun basaio bat. Ni uste delako ere bai aldera kirolain edo dantza edo zer gauza ere euskara bultzatzen. Eta orduan jendea kontratuko da ere, 11 egunetan egin badezakegu, baita ere urte osoan egin dezakegu. Agian nik normalean ez dut ezer hitz egiten eta atzo eta gaur, bai. Iruditzen zait 11 egun hauetakoa jentiari bultzatzeko ikasten odakinak segitzeko oso ondo iruditzen zait, baina gero galdera da gero zer. Menborlar auzoan Euskaraldiaren antolaketan ibili dianek egin zuten konbokatoria bat, Euskaraldiaren erdian, jendea pixkat bizi belarri prest dabiltzanak, konpartitzeko horretzan bizipenak, zer gertatu zaioen egun hauetan, nola sentituan, kontu egin. Normalean ere bizitza, eguneroko bizitza, ia gehiena euskaraz egiten dut. Etxean, lanean, kuadrilan, ateratzen naizenean hemen auzoan, ez dut ezer gehiago egin behar, normalean egiten ez dudana. Entzun dudanez, aho bizi gehiegi gara dauden belarri presterako, eta agian hori izango da, agian beste noizbait errepikatzen badaunerako zerbait lortu beharko dena, horiek euskara mundua erakartzea. Hemen egian, hilabetero lehengo ikasturtetik aurrera hasi ginen egiten literatur solasaldia. Ikusi genuen ekarpen bat egin genitzaiokela euskaraldiari eta okurritu zitzaigun irakurraldi hau egitea. Nire helburu partikularra da, nire inguruan orain arte erdera egin deten 3-4-5 pertsonekin ohitura hori aldatzen baldin badait eta euskeraz azten baldin badait eta hemendik aurrera 11 egun hauetatik aparte horri segide bat emateko kapaz baldin badait, ni oso gustora egongo nintzateke. Erosketak egiterako orduan auzoan eta suertatu zaitola parekoa gazteleraz erantzutea, hala ere nik jarraitu dut, berak kontrakoa esan ez didan bitartean, nik euskaraz egiten jarraitu dut, eta gero egia esan erosketa egitea lortzen duzunean, lortu dut, ez. Me he animado porque me gusta el idioma. Aparte tengo una niña en el cole y quiero aprender. Como oyente del euskera estoy dispuesta a aprender más a fondo y para más que una lengua es una pasión, ¿no? Hasi nuen nire etxean euskeraz hitz egiten berriro, eta ere bai, ikastolan ere bai, saiatzen naiz euskeraz hitz egiten. Ez da euskaraldia bakarrik, da bizi normala. Beti pentsa dut Euskal Herria, Euskadi, joten banaiz, ikasiko dut euskara. Euskaltegi baten, 5 urte egin dut, aspertu nintzen eta utzi dut. Gero ezagutu nuen neska bat. Eta bain, 2 umeekin ikastolan, euskaraz importantea da. Nire gurasoak ibartarrak izanik, San Andres inguruan beti egiten zala gaztainorrek eta honetan kontatzen ziguten. Untzaga plazan jende asko biltzen zala, eta udazkenari agurra, eta horrela. Eta ohitura hori, iruditu zitzaidan oso polita. Euskararen egunaren bueltan, auzokideak elkartzeko, eta hori izan zen ideia.
nik uste euskaldunok iritsi behar dugula euskeraz bizializatera eroso eta lasai. Eta gainera, gero eta errexagoa da, ze jende gazte guztik, gazteak, baina ja, 50 urtetik berako guztik, gutxienez ulertzen dute. Guztik esan dira, 90 gehiago Gipuzkoan, Donostin bezala, gutxizio Araban, baina, eta orduan, ohitu behar dugu guk euskaraz egitea, eta beraiek nahi duten bezala erantzutera. Euskaraz egiten badute oso ondo, eta egiten ez badute, ulertzen badigute, oso ondo. Saiatzea lehenengo hitza euskaraz egiten ez ezagunekin, edo zen komertzioetan, edo sartzen ezenean. Gero egia da, batutan ere ez duala egin. Ja, igual dezarretik dezkago igual prejuizioak, eta ja iruditzen zaizu pertsona bate seguro zaudela ez duela jakin euskeraz, eta ez dute bete uneko unean, baina hori. Eta gero bestetik, nire inguruan jende euskaldun desente dago, eta arneko itura handia dakatu euskaraz ez egiteko, osea, aldertatik esfortzu gehiegi ez dizu pasatu. Me ha animado sobre todo a participar en diferentes eventos y luego animar a los vecinos a que se animen a participar en diferentes organizaciones en euskera y entre todos retomar una lengua que nos beneficia a todos. Nire aldetik egia esan ez dute normalean egiten dudanetik aparte ze asko egin, gauza momentu batzutan saiatu naiz gehiago, baina ez da nire burua arrotzeagatik, baina betiko antzera jokatu dut. Nik uste dute jendearen jarrera zerbait aldatu dela, eta baliteke behintzat denon aldetik zer hobea, ez dakit jarrera hobea izatea, bai, iruditzen zait baietz. Euskara ikasten ari naiz. Orduan, niretzat Euskaldia eskalera batean pauso bat bezala hartu dut, Eta orduan, hemendik aurrera segituko naiz ikasten. Una manera de que mucha gente a mí me pueda hablar en euskera y mantener una conversación. Ellos son euskera y yo en castellano. Me ha parecido guay. He intentado hablar en euskera, hitz egiten dut euskeraz, asko, baina ni daukat arazorik. Orduan, lo que he podido, vamos. Esaidazu nola.